gauza asko lantzen dituzu, egiten dituzu, ilustrazioa, egiten duzu komikiak, egiten duzu baita ere horma irudiak, pixka bat, baita ere ederraskoak, eta oso azkar ikusten da zure estiloa dela, hori ere egia da. Ez bat guztietan tik eraten duzu, bat aukeratu beharko bazenu, batek zer ematen du, besteak zer ematen du. Bai. Bueno, hormairudi batekin museoa kalera ateratzen duzu, ez? Eta persona sartzen duzu zure obran, ez? Persona txikia da eta zure obra ondoan dagoenean, zure obraren barruan dago, eta hori polita da. Sortzeko garaian ere oso fisikoa da. Badago jendea proiektorea erabiltzen duena, ez da, nien izalean hor esperientzia asko gustatzen zait eta ariketa hori asko gustatzen zait. Eta, bueno, bakoitzak dauka berea. Neri pasatzitzaidan azan, ja, 27 bat urte neuzkala, argazkiarekin ere asko jolasten aritu nintzen, laboratorio bat eukin untxuri beltzekoa, eta sartu zen digitala. Eta digitalarekin ja esan, hau ez da nire zea. Orduan hor ja, marrazketaren bidea gehiago sakondu nuen, eta etorri zena, aukera bat, lagun batek egin zuen kurso bat hola ekintzaietza edo rollito hau egiteko. Eta diru laguntza bat zuten, orduan sartu nintzen hor, eta egin behar izan du nun bideragarritasun plan bat. Eta hor definitu behar izan du nun, zeintzuk izan zitezken nire lanbidean diru iturria. Eta, klaro, konturatu nintzen, ilustrazioa bakarrik egin nahi banun, artista on guztia bezala oso pobre biziko nintzala, eta orain ere ez da izaberatx bizi, baina dena ezin nuela gauza bakarrera bideratu, gero nire izaerarekin ere badoa, osea, gero badago jendea, igual hortan batzuk gauza bat hartzen dute eta hobeto modelatzen dira hola, eta niri salsa hori edo nire burua proban ikustea terreno ezberdinetan, nahiz ta ondo ez egin, batzutan prozesu horiei garrantzia ematea gustatzen zait, nire burua, ez? Erronkak, eta gero igual emaitzak esate, haze kusidadia, baina, ikasi dut. Hori da. Zerbait ikasi dut, eta bain, izorra ditezela herri hortakoak, txapuza hori ikusi barko dute 30 urteetan. Hori ez dezu publikoan esaten. Bueno, ez dut esaten. Batzuk politiak iruditzen zaizkit oraindik, baina gehienak ez, hori ere esan. Bai, usurbiloa daukana da, nabaritzen dela, inbertsioa egin nuela Hernaniko pintura den da, eta konfiantzazkoa ditu dela, eta ia urte asko direla, eta materialean pixka bat inbertitzen dezunean, alegia pintura dago, ia egin nuen egunean bezala, ikaragarrizko egindara dauka, bai, ez da jatu, eta... Eta zerk inspiratzen zaitu, badaude gaiak errepikatzen direnak, edo zuretzat badirenak, behin eta berriz etortzen zaizkizunak, edo aldatzen juten da hori ere. Bai. Naturak asko, behaketak berake bai, ez? Obserbazioak sortzen didan edozer gauza. Ez dakit, igual harrituko naiz gaur atxalde bat hemen pasako dut behi da, eta konturatuko naiz zerbaitekin, igual sekula konturatuen itzana, edo eguneroko zerbait ikusiko dut beste begirada batetik, eta hori deskubritze hutsa, ia irudituko zait neri motibo bat liburu bat egiteko. Igual beste batentzako zerbait oso evidente izango da, baina, batzutan liburuak aitzakiak dira, ez? Jolas bat egiteko, eta... Bai, edo igual gogoa eduki dezaket, orain adibidez, ipuin klasikoak gustatzen zaizkit asko, eta edo hortara narama askotan gogoak, eta, banabil pare bat gauza klasikoekin horrela bueltaka, eta nola hori ekarri egunerokora, edo, horrelako, inspiratzen dute gauza pila batek, injustizia sozialak ere, emozioek, bizitzako zailtasunak, mila, ez? Neregan ikusten ditudan gauzak eta inguruko gertatzen zaizkienak bai, ez? Edo zer gauza izan daiteke aitzaki, ez? Eta adibidez, aipatu duzu baita ere, prozesu horretan ez da, gero kolore paleta, edo baita ere, momentu batean ere, koloreak, ez da? Nola bizi dituzu koloreak? Ez dakit. Koloreak ez dakit bizi ditut, goizean, nire bikotea parra iten du, baina esate diot batzutan. Bilarko arropak erabakitzean nijoan, netzako da... Bai, da. Karo, netzako da hori festa bat. Ai, zeona. Ze pensatzen dut, bilar ze jarrikoet, roxa urdinakin, karo, eta gero esatet, pensatzet,
Claro, denok ez gehala hola, gero ikusten beha, eta esaten, ja, eske hau neria dut, ez? Baina netzako da, pox bat ikaragarri, ja, bakarrik ez dakizatikan, kolore honek nola kombinatuko duen beste honekin eta ze efekto sortuko dian eta ze emozio sortuko dian kombinaketa horrek, ba ez dakit, barrena betetzeit, ez dakit, kuriosoa da, baina bai, pasatzen zait. Eta pensatzen, bitu, haizu, ez errezta festa, aprobetxatzen borko dugu, baina kolorek, ez da, atentzio ematen dizute baita ere, ez da? Bai, edo persona bat nola di joan jantzita, edo, bueno, artista batzuk erabiltzen dituzten paletak. Gero, asko ikusten badete joera bat, gero igual erakarriko diate, adibidez, orain asko ematen diarretak, kolore pastelek, dialako pixka bat negandik urruti dauden gama bat, eta orain horretzen da, badaude batzutan kolore pastelen, ez, kombinazio batzuk oso interesgarria dianak, eta bai, oso mundu abstraktua da, baina aldi berean emozionantea, ez?